Egunon. Onden adro. Bueno, mutxe, ja sortu dute, hemen karrera zuteko eta... Ja, balako bizarrak egin. Bai. Kapetxo honeko egiten, gaur egun zaudetela. Venga, bizkorre, botenik haute hola! Bai. There doesn't end here, no people on your right near the end. My friend is singing the deal once again. With a conversation, what was the stuff I got? He said to himself. Gaur esmatu behar dezue, ze botatako da lore hau. Rosafea behitu limitan eta, haren ze osto bazke, ze osto. Perikoko zatuek, Lantzeratua. Azkar orden, 5 minutu bat, ez bat hartu. Klase hasteko. Zino hau potentzia iraunkorrak hartzeko. Erraza. Alfa gehi beta gehi gamma kebeze. Orduan, hasi erratako zara kondema aztea? Ez duda hori, azkeniko eso bizarra. Nundi bat hartzen dutzu bai? Substantzia. Zeren substantzia? Gorputzaren substantzia. Hemen deu, kirolaren hemen beharra, hostia. Hau aldatu behar hau, egun guztienen sartuta kau. Ai.